urtero ite dugu berri bakoitzen juntatzegea udalekutako ume guztik, eta aurten Larraulen tokatzen ez, Larraulea etorria bai Aduna eta bai Alkizako umek, eta hemen ospatuko dugu. Beste urtetan Adunan izatean bezala Alkizan, aurten Larraulen. Gaurko egunez orain botako dugu etxeferoa, tengo dugu entzierro txiki bat bezala, horretik handabe danak txuri-gorriz da beste batzuk zezenez jantzita, eta go amaiketako bat, danak batea hola pixkat deun ospatzeko. Gaur elkartzea bai Aduna, Alkiza eta Larraulgok ludotekako umiak, eta baita udalekutakoak bai. Dia ludotekako aurrak 0-6 bitartek, 0-6, 2-6 bitartekok, eta udalekutakok 6-tikan 12 bitartekok. Eta juntatzegea gaur izango dira 70 ume inguru danea. Behaien artean ezautzeko, batez ere, eta berriz nahiko talde txikitan ibiltzea herri txikiotan, talde handi baten danak ezautu eta jolastu eta ondo pasa, jende berri ezautu. Ikuste dugu Gipuzkoan ez diala oso ezagunak, baina guk egite deula gure San Fermin txikia eta umiak eta gogotsu etxeala eta motibatzeala eta ondo etortzeko guri ere bai. Oso goiz desberdin bat izateko beste egunetan baino. Pentsatzen da, umei gustatuko zaila gaurko eguna? Bai, dauke pixkatola berezia bezala udalekutan, egun hau San Fermina, beti ere betiko gariketak oin beharren aldatzeko, gustu hartzeko. Hainbeste girekin ez bizi, gamuzinoak kanpo santu.